Buenos días, bienvenidas y bienvenidos a la jornada... Egunon, eta ongi etorri eskubuko talentua jardunaldira. Ikaslan Bizkaiak antolatu du, lanbide heziketako ikastetxe publikoen zentroak, Bizkaiko aldundiaren laguntzarekin eta enplegu eta berdintasun sailarekin. Lehenik eta behin, mila esker hemen atzean zaudeten guztioi, lehenik eta behin etxetik eta lanetik ikusten eta entzuten ari zareten guztioi. Hasiera batean, presentziarki egin nahi genuen jardunaldi hau, badakizue, baina badakizue zein den egoera, COVID-19-arekin sortu zaigun egoera berezi hau, eta beraz, hilabete batzu geroago egokitu behar izan dugu jardunaldia, eta batez ere irisgarria egin nahi izan dugu, jardunaldiaren beraren helburua bete ahal izateko, eta azken finean da talentua identifikatzea eta agertaraztea. Jardunaldia YouTubetik ikusi ahal izango da, eta bi kanal daude, euskarazkoa eta gaztelaniazkoa. Hautatu egin daiteke, eta bi hizkuntzetan ikus dezakezue. Gogoratu ere bai, aurikularrak erabiltzea gomendagarria dela, oihartzuna dagoelako. Jardunaldi honetan bost emakume izango ditugu, enpresariak dira eta zuzendariak batez ere oso maskulinizatuta dauten bi sektore, hainbat sektoretan. Azalduko diguten nola egiten duten lan beren enpresetan, zein ikuspegi duten, eta batez ere lanbide heziketari buruz eta emakumei buruz eta generoari buruz hitz egingo digute. Hori izango da lehenengo zatia, eta bigarren zatirako behar dugu zuen parte hartzea, ezinbestekoa izango da. Horretarako eskatzen dizuegu mesedez Zoom plataformaren bitartez parte hartzeko, eta horrela denon artean ikusiko dugu zer egin dezakegun arrakala horiek batez ere lanbide heziketari eta generoari dagozkionak txikiagotzeko. Orain hitza emango diot Eduardo Alzolari, Ikaslan Bizkaiako presidenteari, eta espero dugu oso probetxugarria izango dela jardunaldi hau. Egun on guztioi eta ongi etorri. Albak esan duen bezala, lehenik eta behin esan nahi dizuet esker honez beretan nagoela, eta niretzat ohore handia dela lanbide heziketako zuzendari guztiak ordezkatzea hemen. Bizkaiko lanbide heziketa publikoko zuzendariak hain zuzen. Talentuari buruz ari gara, talentua jarduera bat gauzatzeko. Batez ere jarduera hori gaitasunari eta inteligentziari lotuta dagoelako. Jardunaldi honetan eta espazio honetan aukera izango dugu pertsona batzuek dauzkaten gaitasunen eta trebestiei buruz. Pertsonaiek erakundeen parte dira, baina hala ere beren talentua ez da ezagutzen eta ez da aprobetxatzen. Horregatik esaten dugu talentua ezkutukoa dela. Bereziki azpimarratu nahi ditugu lanbide heziketa eta emakumeak. Eta bi horiek produkzio eunari egiten dioten ekarpena, eta batez ere, enpresei balio bereizgarria emateko duten potentzialari. Gaur bost emakume izango ditugu hemen, esparru ezberdinetakoak dira, dronetakoak, egurra, induzketakoak, denak dira ekintzaileak, denak dira erreferentziazkoak, hasiera batean Albak esan duen bezala. Enpresen egunean, eta bereziki Bizkaiko enpresen egunean, erreferentziazkoak dira. Eta azken finean, ezkutuko talentuaren adibide dira. Azkenik, eskerrak eman nahi dizkiot Bizkaiko Foru Aldundiari, eta kasu honetan, haren ordezkariei, enpleguko zuzendariari eta berdintasuneko zuzendariari. Eskerrik asko zuen arretagatik, eta espero dut jardunaldi hau oso probetxugarria eta interesgarria izango dela partaide guztientzat. Mila esker. Eskerrik asko, Eduardo. Jardunaldiarekin hasiko gara orain, eta momentu honetan Patricia Campelo Martínezekin hitz egingo dugu. Enplegua, gizarte inklusioa eta berdintasuna saileko zuzendaria, ea teknologiek horretarako bide ematen diguten. Egunon, Patricia, entzuten da? Egunon guztioi. Badirudi arazoak dauzkagula momentu honetan audioarekin. Ez dugu
Ez dugu ondo entzuten, ez dakit guri ondo entzuten zaigun. Bien, sí, bueno, ahora soimos... Horain aprobatu betu ba, kontua, baina hasiera batean arazoak euski ditugu konexioarekin. Vale, vale. Bueno, pues, comenzamos, gracias. Egun agusti hori. Sí, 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 no te preocupes. Entzuten da? Bai, bale, aurrera orduan. Bueno, ba, ezer baino lehen, esker bala diazinak nahi dizuet, jarrunaldi hau. Paso al castellano ahora. En primer lugar, quiero dar las gracias a la organización de esta, jornada. Pantallaren bestean. A todos los que estáis al otro lado de la pantalla y a los organizadores y organizadoras también. Orain euskaraz, berriro errepikatzen ari da, eskerrak ematen dizkiot antolatzaileei eta partaide guztiei. Badakigulako oso gogorra dela horrelako zerbait antolatzea. Gure mundua anitza da, oraindik berdintasuna ez dugu lortu alderdi askori dagokionez, eta badago bat bereziki kezkagarria dena, genero arrakala, eta batez ere industrian eta teknologiaren eta zientziaren sektoreetan. Datuek demostratzen dute, gero eta interes gutxiago dago horretan, emakumeek gutxiago egiten dute sektore horien alde, eta lanpostu baxuagoak lortzen dituzte, soldatak ere baxuagoak dira, eta gizonen aldean ez dago berdintasunik. Horrek ez du esan nahi emakume horiek ez daudenik prestatuta, edo beste modu batera jarduten dutenik, edo lan gutxiago egiten dutenik, badakigu badaudela beste faktore batzuk, batez ere hezkuntzan daudenak, eta batez ere emakumeei animo edo motivazio gutxiago ematen dietela gizonei baino. Ari gara genero rolei buruz, batzuetan sexismoari buruz, batzuetan matxismoari buruz, matxismoa agerikoa eta eskutukoa, eta horrek guztiak emakumeak baldintzatzen ditu eta desberdinkeria egoeran jarri. Utilizando la expresión de Heitman, régimen de género, no? Este diseño estado de las estructuras y los comportamientos sociales. Argi dago, banakoen sexuaren arabera esartzen dela erregimena, eta horren atzean badago ideia oso patriarkal bat, eta beraz badakigu hori dela orain aldatu behar duguna. Bizkaiko Foru Aldundiko berdintasun zuzendaritzaren zat, eta enplegua, gizarte inklusioa eta berdintasun sailaren barruan, hori guztia ez da bakarrik gizarte justizia kontu bat. Estrategia kontua ere bada. Lan egin behar dugu desberdinkeria horiek eta batez ere generoari dagozkionak desagerrarazteko. Ekintza asko abiarazten dira zuzendaritza eta berdintasun sailetik, jardunaldi eta ekintza asko babesten ditugu, hauek adibidez, Inspira programa, programa horrek bokazio teknologikoak eta zientifikoak sustatzen ditu emakume gazteen artean, Impulsa programa ere bai sustatzen digu, dugu bertan lan egiten dugu emakume gazteek aukera izan dezaten zuzendaritzako proiektuetan sartzeko. Programa hori oso lotuta dago lanbide heziketarekin, eta askotan ere lan egiten dugu emakumeak ikusgai jartzeko programetan, zientzialariak, teknologiaren arlokoak, kanpainaetan ere parte hartzen dugu, sentsibilizazio kanpainetan, eta bar, beraz oso garrantzitsua da emakumeak ikusgai jartzea. Momentu honetan martxan daukagu jostailuen kampaina, eta bertan azpimarratzen da hautsi egin behar ditugula jolasen eta jokoen bitartez sustatzen ditugun estereotipoak. Adibidez, Gabonetan jostailuak aukeratzerakoan ezberdin, hautaketa ezberdinak egiten ditugu ume mutikoentzat eta neskatoentzat, eta beraz hori ere aldatu behar da. Beste kanpaina batzuetan ere hartzen dugu parte, hain zuzen, ba, rolen
aldaketa hori azpimarratzeko. Ildo beretik, garrantzitsua iruditzen zaigu, hezkuntzaren esparruaren barruan, lanbide heziketaren protagonismoa azpimarratzea. Izan ere, oso agerikoa den genero segregazio hori, eta gainera handitzen duena ikasturte ez ikasturte, erabat desagertu dadin. Ez dadila egon, eremurik ez feminizatuta, ez maskulinizatuta. Egon daitezela emakumeak teknologia arloan eta zientzia arloan lan egiten, baina baita ere mutilak estetikan, osasunean eta hezkuntzan lan egiten, hori ere oso garrantzitsua da. Oso garrantzitsua da jakitea azten edo nagusitzen ari garenean erreferenteak ditugula. Emakumeak daudela fabriketan muzoa jantzita, baina emakume bat dagoela kongresuan ere bai mikrofono baten atzean emaitzak aurkezten, orduan bi eredu horiek beharrezkoak dira. Hori da gure bidea. Zaila izango da, baina guztiz beharrezkoa da. Berriro ere, eskerrik asko lankide guztiei, ongi etorri bertan zaudeten emakume guztioi, eta ziur gaur asko ikasiko dugula zuen gogoetekin. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Patricia. Oso interesgarria izan da Patriziak egin duen gogoeta, eta aintzat hartuko dugu, zalantzarik gabe. Hasiera emango diogu jardunaldiari. Eta lehenik eta behin Maialen Oregi aurkeztuko dizuet, gurekin egongo da gaur, eta erraztailea izango da gaurko jardunaldian, ba, gaurkoak egiteko laguntzeko. Oso pozik nago hemen egoteaz. Emakume hauek zoragarriak dira, eta bosgarrena Skype bidez dago, Leire, ez da? Uste dute badagoela, vale. Bai. Muy bien. Bueno, pues vamos. Ba, besterik gabe hasi egingo gara. Tenemos una hora. Ordu bete daukagu. Eta ordu bete honetan, ba, hitz egingo dugu, elkar ezagutuko dugu, eta batez ere zuen esperientziak ezagutuko ditugu. Ana, Miren, Mireia, Leire, Fabia, hemen zaudete, eta nahi baduzue lehenik eta behin aurkezpenen txanda bat egingo dugu. Lehenik eta behin, gustatuko litzaidake zuen burua aurkeztea, nor zareten, nondik zatozen, eta zeinen zuen superboterea, bai? Ni Ana naiz, liburuak izugarri gustatzen zaizkit, musika izugarri gustatzen zait, frikia naiz, nahiko pertsona kuriosoa naiz, eta hainbat superbotere ditut, batzuk rollo honekoak dira eta beste batzuk ez. Gehien gustatzen zaizkidanak dira mamixula edo amatxita naiz dela, nire mamarena, eta bigarrena, ba, oinako. Eta oinak ditu dala lurrean ondo jarrita, eta bigarrena katalizatzailea naiz dela. Nik nagoen tokietan gauza gertatzen dira. Badaude, gauza batzuk ez daizkidanak horren beste gustatu. Saratxagen humore eta genio txarra 16. mendetik dago dokumentatuta. Baina gertatzen dena da, nik egiten dudana dago oso lotuta nire izaerarekin. Nik automobilgintzan lan egiten dut, sektore gainero batean, emakumeak sektore horretako alderdi batzutan sartuta daude eta beste batzutan ez horren beste. Proiektu pertsonal bat daukat, eta albeste programa guztietan hartzen du parte emakume gazteei sustatzeko eta parte har dezaten animatzera bidatuko programetan. Ni Miren naiz. Anari entzun da, uste dut gauza batzuk partekatzen ditugula, zehazki bat eta da kuriositatea. Nik oso interes handia dut gauzekiko interesa piztean eta pertsonekiko interesa piztean, eta aurkezteko nire bi galdera dira, nor zara eta zer egiten duzu. Nik giza baliabidetan, giza kapitalean egiten dut lan, eta superboterei dagokienez nik ez dakit uste dut ez daukadala horrelakorik. Galdera oso interesgarria iruditu zait, eta pentsatzen jarrita zure superboterea izango da. Ez baldin badakizu superboterea daukazunik, zure superboterea izango da gai izatea gauzak egiteko superbotere bat izango bazenu bezala. Hemen zaude superboterea dituzten beste emakume batzuekin, orduan hori litzateke nire superboterea. Egun on guztioi, nire izena Mireia de Diego da. Soy la gerente de una empresa
Nik induskaketak eta obra zibilak egiten dituen enpresa bateko kudeatzailea edo gerentea naiz. Eskalatzaileen federazioko presidentea izan naiz, laster nire komunitateko presidentea ere izango naiz, presidentea izan naiz Erletxezko poligonoko presidentea ere banaiz, eta ikusten duzuenez, ez dute zer, bazter usten gustatzen zaite bisibilizazioa, eta nire superboterea da oso nekagarria naiz dela, oso intentsoa naiz, trufak bilatzen dituen txakur bat bezala. Kontran, ba, bueno, dena egiten dut, nekatu egiten naiz, haserretu egiten naiz. Duela gutxi Fortnitean hasi naiz, 11 urte ditu nire semeak, eta orain Fortnitean ibiltzen naiz. Besterik ez. Fabia. Egunon, nire izena Fabia Silva da. Gaur egun nago Tronak proiektuaren burutzan, proiektu teknologikoa da, robotika hidronikoari buruzkoa zehazki, eta batez ere nire ikuspegia da proiektuari dagokionez izan da negozioaren inteligentziaren arloa garatzea, arlo guztietan sustatzea, eta nire superboterea uste dut dela egokitzeko dudan gaitasuna. Horrez gain, aipatuko nuke beti ikasteko gogo handia daukadala. Nire ustez ez genioke inoiz ikasteari utzi beharko, eta nik uste dut oso interesgarria dela puntu honetan, ze talentuari buruz ari garen ez hitz egiten, nik uste dut hori talentuen ezaugarri nagusi bat izan behar duela. Talentuak garatzeko gogoa izan behar du, bai pertsonalki, bai profesionalki. Niri ikastea izugarri gustatzen zait. Leire ere badaukagu. Aurkeztu zure burua, nahi duzunean, Leire? No me oiz? Bai, orain bai, entzuten da. Ahora. Egunon guztioi. Me dugu con retardo. Entzuten dute oi hartzuna dagoela, baina bueno. Pero bueno. Aurrera orduan. Egunon guztioi. Nire izena Leire Mendibe da. Soy la directora de recursos humanos. Egoin taldeko giza baliabidean zuzendaria naiz. Bi enpresa dauzkagu. Egoin taldea. Egoin eta beste enpresa bat zen elkarketa da. Ni bat nator orain kideek aipatu dituzten beste ezaugarrietako batzuk, ez dut uste superbotereri daukadanik, edo behintzat naiz kontziente. Oso pertsona simplea naiz, guztiz normala, kuriositatean dia dut, oso langilea naiz, beti egiten dut borroka, eta batez ere beti ikasteko gogoan dia dut. Niretzat hori da garrantzitsuena, hori da nire bizitza pertsonalean eta profesionalean daukadan maxima, saiatzen naiz hori egunero egiten, prestakuntza jasotzen eta nire inguruan dauden guztietatik ikasten jarraitzen. Besterik ez, oso postinago hemen zuekin egoteaz jardunaldi honetan, eta saiatuko naiz nire ikuspuntu pertsonala ematen. Eskerrik asko Leire, ba, oso ondo, hemen gaude denok elkarren gandik ikasteko. Beraz, oso interesgarria izan da, erantzun guztiak entzutea. Nire lehenengo galdera litzateke, zer da zuentzat talentua eta nola bizi duzue zuen eguneroko bizitzan. Nahiko nuke elkarrizketa natural bat eukitzea, orduan besterik gabe joango gara elkarrekin eraikitzen, nahi duena asadila eta beste bate jarraituko du eta horrela egingo dugu. Ni hasiko naiz, nik lehen aipatu dut gaitasuna auki behar dela eta gogo auki behar dela ikasteko, eta niretzat hori da garrantzitsuena talentua garatzeko. Dronaken ere gertatu zaigu hori nolabait agerrarazi egin dela. Ikusi dugu bertan lanean gauden pertsona askok, dena den aintzat hartu oso berria dela, baina denok garatu behar izan dugu horretarako talentua, bertan egoteko talentua, eta beraz ikusi dugu nola ikasteko gogoak eta lau urte dara matzagu, baina ikasi behar izan dugu
izugarri. Bilatu behar izan dugu ezagutza, joan behar izan dugu Estatu Batuetara, Israelera ere joan behar izan dugu, eta nik uste dute talentua hori dela. Norbanako bakoitzak ikasteko eta garatzeko bere gaitasunak dituen, bere gaitasunak garatzeko duen gaitasuna dela esparru jakin baten barruan. Niretzat talentua berezkoa da, innatua da, badago jendea talentuarekin jaiotzen dena, eta pertsonalki eta nire enpresari dagokienez, helburua da aurkitzea non kokatu dezakegun talentu hori. Talentua daukaten pertsonek gehitu egiten dute, ekarpenak egiten dituzte. Batzuetan pertsonek ez dituzte ekarpenak egiten, ez daudelako gustora esparru jakin batean, orduan beste toki batean bilatu. Beste toki batean jarri eta beste toki batean kokatzen ditugu. Ze askotan nahi izatea da gogoa. Behar dugu jendea egin nahi duena, gogoa duena egiteko, ekarpenak egiteko, gehitzen duen jendea, eta hori da nik nahi dudana, bai nire enpresan, bai nire bizitza pertsonalean, jardunaldi hau bezala. Zerbait ematen dizun zerbait, bazkal orduan joan jatera eta esatea, joe, merezi izan du. Fabiak esan duen bezalaxe, gure kasuan ere, uste dugu talentuak bi faktore dituela, Mireiarekin ere ados nago, alde batetik dago, emaitza onak eskuratzea, hau da, zer eta nola batzuen bitartez, ari gara hitz egiten eksekuzio mailari buruz, baina beti neurtzen dugu zer egin duzuntzuk, zer jarduera izan duzun emaitza horretara iristeko, eta bestetik ikasteko eta garatzeko gaitasun hori, konstantzia ere behar da. Pertsona honek gainditu egin dezake momentu honetan egiten duen balioaren ekarpena haratago joan daiteke. Eta nik uste dut alde batetik dagoela gaitasun hori, gehiago emateko gaitasun hori, gehi emaitzak emateko, zer eta nola hori dela talentua, baina edonor izan daiteke talentua. Ez da monopoliorik, nik uste dut hori uste dugu, ez da baztertzailea. Nik horrekin lotuta hitz egingo dut, nik uste dut talentua dela barruan daukagun hasi bat, nik uste dut guk zerbait egin behar duguna. Lurra jarri behar dugu eta lur hori ureztatu, kuriositatea, emozioa, gero badaude beste zati batzu zailagoa direnak, erridikularen egiten dut, zalantzak erakusten ditut, gaizki egiten dut, haserretu egiten naiz, nire arrotasuna irensten dut momentu batzuetan, hori zailagoa da, baina gero da mugak gainditzea, izan ere batzuetan sortzen dugu espazio bat non jendea ebaluatuta eta kontrolatuta sentitzen den, baina ez epaituta. Helburua da laguntzea aurrera egiten, mikro step edo urrats txikiak egiteko, beldurrak kentzeko eta barruan daukagun hori ateratzeko, baina aldi berean badago nire ustez norbanakoaren lana ere bai, nik garatu egin behar dut nik barruan daukadan hori, bai profesionalki, bai pertsonalki, biak batera. Guztiz ados nago esan denarekin, nik gehituko nukena da talentua oinarritzen dela denok dauzkagun gaitasunetan. Uste dut denok dauzkagula, denok dauzkagu talentua zerbaitetan, baina ulertu behar da ez daukagula talentuak guztirako, osona izan daiteke zenbakietan eta ez letretan, eta horrenbestez pertsona bakoitzaren esku dago lan egitea eta garatzea bakoitza dauzkan gaitasun eta trebezia horiek. Nik uste dut erronka nagusia dela ez bakarrik pertsonena, baita erakundena ere, enpresena, eskolena, eta imaginatu dezakegun beste guztiena, da hain zuzen talentu hori sendotzea, indartzea eta sustatzea. Momentu honetan talentuari buruz ari gara, eta oso interesgarria da, baina nola garatzen da talentua, nola kudeatzen da talentua erakundetan. Badaukazu esperientziarik, gurekin partekatu nahi duzuen anekdotarik, gai honi buruz gehiago jakinarazteko iruzkinik edo bestelako esperientziarik. Gure kasuan, enpresan egin genuen lehen gauzetako bate izan zen giza baliabideen saia garatzea, baina ez diogu
aldat buelta bat eman genion, seguk uste dugu giza baliabideak beharrean ez dugulako ulertzen pertsona baliabideak direnik, talentuaren kudeak eta deitu genion sail horri. Talentua kudeatzeari dagokionez hor sustatu behar dira kontu pertsonalak, kontu globalak. Aintzat hartu behar dugu, enpresaren ikuspegi globala landu behar dela, deno joan behar dugu norabide berdinean. Enpresak pertsonak dira, bai? Enpresak ez dira zerbitzuak edo produktuak, enpresak pertsonak dira eta beraz kolektiboki kudeatu behar da denak bateratuta eta aldi berean joan gaitezen helburu bat eskuratzera. Aldi berean badago bigarren alderdi pertsonal bat, pertsona bakoitza nola garatu behar den, talentu hori edo lehen aipatu ditugun gaitasun horiek nola garatu, nola sustatu. Gure kasu zehatzean eta aurretik ere aipatu dut, guztiz berria zen guretzat. Ingeniariek ez zuten inoiz dronen ingeniaritzetan lan egin, neskek ez zuten aurretik gaitasuna izan edo ez zuten aukera izan robotikarekin eskura egoteko, urrutitik pilotatutako robotika batekin egiten dugu lan eta lehenengo aldia zen askorentzat, orduan hori garatzeko batera egin behar izan genuen, ezagutza bilatu, ikasi, kanpora joan behar izan genuen ezagutza hori eskuratzera, baina beti ere argi eukita kolektibotasuna eta individualtasuna. Badago hirugarren puntu garrantzitsu bat eta da lidergoa garatzea. Gure helburua da enpresako pertsona bakoitzak enpresa barruko proiektu bat zuzentzea. Izan ere guk uste dugu oso garrantzitsua dela pertsonek eukitzea ikuspuntu hori, nola garatu proiektu bat eta nola garatu beste talentu batzuk. Eta horre ere bai ikusten da zein talentu daukan pertsona bakoitzak, taldean lan egiterakoan, atazak antolatzerakoan edo lan horretan egin behar diren bestelako jarduerak banatzerakoan. Eta aprobetsatzen dugu hori talentua garatu eta sustatzeko dronaken mailan. Nik uste dut erakundeetan badagoela zati bat, erakundeetan oso argi dagoena, zuzendaritzak aldatu egiten du talentua eta hor argi dago gaitasun batzuk garatzen direla, baina daude beste parte batzuk kolektiboki garatzen ditugunak denok. Ni zugana hurbiltzen banaiz interes errealarekin, kaixo egunon, zer moduz, eta hitz egiten baldin badugu eraginkorragoa izango da gaur 12etarako txostena bidaltzea eskatzea baino. Helburua da ingurune seguru bat sortzea, gai izango dena pertsonei garatzeko aukera emateko, baina beti ere kontziente izan da nire erantzukizuna ere badela zuentzat ingurune seguru horiek sortzea. Gure inguruan gauzak gerta daitezen. Izan ere hori da taldea. Eta talentua ere bai taldean egiten da. Nik zu lagundu zaitzaket edo zu baztertu, baina hemen helburua da denon artean gehitza da taldean ingurune hori sortzea. Hor Mazabalen kasuan, nire kasuan, gure talentua ulertzeko moduari dagokionez, bi ekimen genituela eta COVID-19-aren ondorioz aldaketak egin behar izan ditugula. Alde batetik, kultura hori sustatu nahi genuen eta mentoring programa bat geneukan enpresara barruan. Hori oso garrantzitsua zen, zergatik, talentua maksimizatuta zeukaten pertsona batzuk, beste pertsona batzuen talentua garatzera jartzea zen asmoa. Eta orduan, helburua zen bi puntu ezberdinetan zeuden bi pertsona horiek elkarrekin lanean jartzea, eta honek nazioarteko dimentsioa zeukan, baina COVID-19-aren ondorioz ezin izan da gauzatu. Bigarren ekimena oso ondo bideratuta dago gazteen talentura, eta duela bi urte badaukagu programa bat non enpresan sartu eta talentua daukala hautematen bada munduan dagoen tokian dagoela, programa baten barruan sartzen da, bi urteko programa batean, eta zentratzen gara zer lortu, baina batez ere nola lortu nahi ditugun gauzak, eta pertsona horiei ematen zaizkie enpresaren erronka errealak, eta programa horretako kide guztiek batera egin behar dute lan.
Orduan, uste dugu oso programa interesgarria dela, oso ondorio positiboak dituztela, alde batetik aipatu dugun bezala kideekin lan egiteko, aintzat hartu behar dugun herrialde ezberdinetan daudela, eta informazioa eskatu behar diogunean, ba, imaginatu Txinan dagoen pertsona bati, ba, deitu egiten diote, eta ja, elkarre ezagutzen dugu, badakigu nor garen. Orduan, helburua da, lankidetzako kultura hori sortzea, eta zuri zer iruditzen zaizu, eta lehen Anak aipatu duen laguntza eskatzeko oztopo edo laguntza eskatzea txarra delako ideia hori apurtzarekin. Elkarri lagundu behar diogu, nik laguntza beharko dut gauza batzuetan eta zuk beste batzuetan, elkarri lagundu behar diogu. Gainera, badago momentu bat, non gehitzeari usten diogun eta biderkatzeari egiten diogu, esponentziala da efektua. Orduan, horri esker, lor daiteke horrelako ekimenekin, gure helburua da, hain zuzen, pertsonen talentua garatzea. Aurten urte komplikatua izan da, baina baditugu ideia asko etorkizunean gauzatzeko. Eraikuntza aparteko mundu bat da, oso berezia da, 2007 arte denon ginen aberatsak, diru pilo geneukan, orduan oso erraza zen talentua eskuratzea, 300 euro gehiago eskaintzen zen izkion beste okra batean lanean zegoen norbaiti, eta ba, zurekin lanean hasten zen, eta horrela joaten zen ere bai. Norbaitek diru gehiago eskaintzen zion eta bazi joan. Gero krisialdea iritsi zen, ez daukagu modurik diru gehiago ordaintzeko, are gehiago gutxiago ordaindu beharko dugu. Krisialdiak nolabait hautaketa naturala ekarri zuen enpresen barruan. Nolabait nor izango zen enpresa, nor garatuko zen, nor garatuko zen, nor egingo zuen apustu. Gure kasuan, familia enpresa bat da, 30 bat pertsona gaude lanean hemen, eta horrek zer ekarri du? Ba, gure enpresako pertsonei buruz hitz egiten dugunean, etxekoei buruz hitz egiten dugunean. Eta etxekoak era guztietakoak gara, nahiko nuke mutilagun bikingo bat, baina ez da realista. Eta makinistak dun perra eraman behar du, odiak sartu behar ditu eta denetarik egin behar du. Hori da krisialdiek erakusten digutena, denetarik egin behar dela eta ikasi egin behar dela baldosa jartzen, eta ja momentu honetan ez daukagula hautatzeko aukerarik, eta orduan horretarako balio duenak hemen geratzeko aukera du, eta balio ez dutenek ja taldeak esaten du honek ez du balio, honek ez du balio, eta azkenean ba, pertson hori sobera dago, ez duelako ezer gehitzen. Nik aldaketa esponentziala ikusi dut nire ibilbide osoan zehar, eta batez ere, eta ez dakit zuen kasuan ere halako esperientziarik izan duzuen, baina nire ustez talentua pertsonak dira, baina pertsonak ez dira beti izan erakunden helburu nagusia. Horregatik, enpresa askotan iraganean emaitza helburua beti zen emaitzak edo emaitza onak eskuratzea. Uste dut urteekin gauzak aldatzen joan direla eta gero eta garrantzi handiagoa eman zaiela pertsonei eta protagonismo eman zaiela enpresa eta erakundeen barruan. Ikusi dut evoluzio bat, eta evoluzio horretan ikusi dut tresna ugari daudela, aholkularitza enpresak ere badaudela, horretara bideratuta daudenak, eta niretzat ezinbestekoa da komunikazioa. Komunikazioa ezinbestekoa da talentua garatzeko. Nire ustez, ezinezkoa izango da pertsona bati laguntzea, sustatzea, edo berarekin aztea, ez baldin badaukat berarekin harreman bat, eta hori ja itzaren duzu, bertan zaudetenok. Egun honen esatea, besteei galdetzea, kontaktuan egotea, galdetzea, zer moduz doaz, zein zailtasun duzu, zer behar duzu zure lana hobetzeko. Gauza die guztiak harreman zuzen baten bidez bideratu behar dira. Nire ustez, pertsonen egituran eta pertsonen dimentsioan zentratu behar dugu. Batzuetan egiturak enpresan oso jerarkikoak dira, eta nik uste dut komunikazioa ahalbidetzen dutela estruktura edo egitura horizontalagoek. Nire ustez, ebaluazioak interesgarriak dira, baina
ikuspuntu ezberdinetatik kudeatu behar dira. Batzuetan langileek hartzen dute norbaiti kalera botatzeko tresna izan daitezkelako pertsepzioa izaten dute batzuetan, baina berriz ere esaten dut, nire ustez garrantzitsuena dela komunikazioa. Garrantzitsua da langilearekin etengabe harremanetan egotea. Eta gainera gauzak finkatu egin behar dira, ez dira ideia orokorrei buruz, ez da ideia orokorrei buruz hitz egin behar, zentratu egin behar dira. Zein da helburua eta zuk zer behar duzu guk daukagun helburu hori lortzeko? Niretzat oso garrantzitsua da zentzu horretan ebaluazio handiak egitea, hain zuzen gabezia horietan zentratzeko, ikusteko zer dagoen. Ez da norbait zigortzeko edo horrelako ezer da, ikusteko ze gaitasun daukagun. Pertsona bat oso ona izan daiteke sektore batean eta beste batean. Orduan oso garrantzitsua da ikustea non garen indartsuagoak eta non dauzkagun gabeziak. Eta nire ustez horretarako ezinbestekoa da komunikazioa. Eta batez ere saiatu behar dugu langileen talentu eta gaitasun horiek sustatzen. Orain zuzenean pasatuko gara lanbide heziketarekin lotzera eta lanbide heziketari buruz hitz egitea. Zer posizio uste duzue daukala lanbide heziketak erronka honen barruan? Nola garatu beharko litzateke edo zein norabidetan joan beharko litzateke lanbide heziketa erronka hauei aurre egiteko? Niri gustatuko litzaidake emakume gehiago egotea espezialitate batzuetan, lanbide heziketako espezialitate batzuetan. Nik uste dute hori dela gabezietako bat, batzuetan toki eta esparru batzuetara ez garela iristen emakumeak. Norbaiti galetzen badiogu aur bati edo pertsona nagusi bati nor den Messi eta ez dugu jakingo. Eta jakingo dute, baina ostera aur txiki bat ere galetzen diogu hiru edo hamar urteko neskato bati, zer da biologo bat edo zer da arkitektu bat, eta emakumeak eta umetxoak erantzun du ba, biologatu. Orduan nik uste dut hori garatu egin behar dela. Hau da, zein ere mutan egin dezakezu lan. Eta ia sartu behar da beraien eguneroko tasunean ere bai. Zer normalean beraien erreferenteak, neskatuak dauzkaten erreferenteak ez daude ezagutza esparru horietan. Eta beraz, prestakuntza izan behar da enpresetatik oso gertu dagoen zerbait, garapenerako gaitasuna izan behar dute. Erronkak oso handia direlako, baina nik uste dut komunikazioa behar dela, baina erabakia hartu aurreko komunikazioa. Horrez gain, uste dut prestakuntzaren sektoretik ere sustatu daitezkela beste gauza batzuk. Ze erabakia hartzea da momentu bat, baina badaude pertsona batzuk erabakia hartu dutenak normalean emakumeek hartzen dituzten bideetatik aldendu dituztela. Eta hori oso komplikatua da ohiko gauzekin apurtzea. Ziur egiten ari zaren hori ona dela, ziur ondo hautatu duzula, badakizu hori ondo dagoen edo ez, agian arazoak edukiko dituzu. Orduan zentzu horretan behar dugu lagundu emakumei eta neska gazteei eta esan lasai, urte hauek gogorrak izango dira, baina zuekin egongo gara eta zaila da erabaki horiek hartzea, baina lagundu behar ditugu beraiekin bidea egin eta erakutsi hartzen dituzten erabaki horiek normalen eta tradizioarekin hausten dituzten erabaki horiekin laguntzeko. Nire ustez orduan dago alde batetik erabaki hartu aurreko unea eta gero beraiekin egitea ibilbide hori. Eraikuntzaren arloan guk beste arazo bat daukagu. Eta kasu honetan da, eraikuntzaren arloan prestakuntza gabe dauzkagula langileak. Ze azken finean hemen ohitura da, ez bauzu ikasketarik edo kamareroa izango zara edo bestela obrara lanean, baina ezin da izan, guk prestakuntza duen jendea behar dugu. Lana polita da, enkofratzailea izatea, baldosa jartzea, ibilgailuak gidatzea,
jendea prestatuta etorri behar da. Egia esan, ni oso harrituta nago, badaudelako emakumeak autobusak gidatzen dituztenak, baina ez emakumeak eskabadorak gidatzen dituztenak. Eskabadorak aire girotua dauka, berogailua, lana super erosoa da, eta oso ondo ordainduta dago. Zergatik ez gaude emakumeak prestatzen esparru horietan lan egiteko? Ba, nik uste dute aurretik aipatu dugun bezala, ba, 8 urteko neskato bati etzaiolako okurritzen eskabadora bat gidatu alduenik. Joan behar da, obra batera, eraman behar ditugu, ikusi zer den obra bat, ikusi zein diren eskuragarri dauden lanpostuak, eta beti zergatik ez pentsatu, ez? Nik seme bakarra daukat, eta 7 urte zitunean ikastolan galdetzen zioten, zer guruzu izan nagusia zarenean? Eta nire semeak esan zuen, jefa izan nahi zuela. Bera adibidea zelako etxean zeukana. Zura mazter da, jefa. Orain ja ez, orain youtuber izan nahi du, baina momentu horretan etzen arraroa berarentzat etxean zeukalako, eta guk behar duguna beraz da aurrek ikustea, baina zuzenean, ez bideo bidez, ze gainera eraikuntzan badauzkagu hainbat gauza obretan adibidez, baldin bazoazte obretara dauzkagu aurrak 11 urte arteko aurrak eta gero jubilatuak, baina tartean ez dira tortzen, masa hori ez da tortzen, lan egin behar dutenen langile talde horrek ez du obrarik ikusten. Guk jende hori behar dugu obretan. Eta kritika bat egitearen lanbide ziketara ni askotan joan naiz behargintzetara. Eta argi eta garbi dago mekanikoak falta direla. Momentu honetan argi ikusten da ekonomia zirkularraren gaian aukera asko dagoela eta lanpostu asko dagoela ingurumen teknikariekin, plantetan lan egiten duten jendeei, eta lanbide heziketak bertan egon behar du, baina pilpilean 50 mekaniko behar baldin baditugu, berandu da. Ja berandu goaz, goazen aurretiaz prestatzera, goazen al den neurrian emakumeak izatea edo behitzat emakume batzuk egotea. Izan dadila erakargarria emakumeentzat. Lehenik eta behin, 16 urte baldin baditut oso erakargarria iruditzen zaidana da, soldaten taulak eta jakin mekanikoek 2200 euro irabaziko dituztela eta besteek 900, goazen obrak ikustera eta goazen hila baindegi batera, goazen ikustera zein diren baldintzak, ordu gehiago egingo duzu lan, baina hori ere ikusi behar dute, hor utzi dut besterik gabe, baina mezua garrantzitsua da, izan ere askotan jendeak ez daki sektore teknologikoa ez dela broman hartzekoa, baina askoz hobeto bizi garela beste sektore batzuetan baino, eta sektorea erreferentzia daukaten haurtxo guztien aurrean, goazen hori azpimarratzera, youtuberrak izan nahi dute, baina goazen esatera, begira, jende gehiago behar dugu honetan lanean diharduna. Guri ere gauza bera gertatzen zaigu, berdintasun batzordea daukagu, sindikatuko ordezkariak ere badauzkagu, eta bete komentatzen dugu, hau, behin eta berriz daukagun elkarrizketa aspergarria da. Zergatik ez dago emakume gehiago tailerrean, ba, kontratatzera goaztenean, ez dagoelako emakumerik, ez dute izena ematen, bilatzen baldin dugunean praktikan ikasleak hartzeko, naiz eta emakumeen aldeko diskriminazio positiboa eginda, erantzuna askotan da, eske ez dago emakume bat bera ere matrikulatuta, horregatik anak esan duen bezala nik uste dut aurreti asko prestakuntza dela garrantzitsuena. Beraz, hori erakutsi behar diegu, baloratzen ari baldin bazara lanbide heziketako ziklo batean izena ematea, ba, begira hemen, sistema aplikatuetan, mekatronikan eta bar, hauek dira, industrial 4.0 famatu horretara doazela, eta lantegi piloa dago hau lantzen, eta hau ere zuretzat. Da, eta anarekin bat nator berriro ere aurretiazko fase horretan, erabaki hartzen aurreko fasean egin behar dugula lan, agertu behar dira fase horretan, emakumeek neskatuk dauzkaten aukera guztiak eta gero bidean lagundu, ez dakit tabu dagoen, baina bai badago nolabait aurreritzi historiko bat eta ulertzen dut askotan gazteekin, emakume gazteekin hitz egiten dugunean, jo, eske klaseko bakarra nintzen, gu bi ginen 220
ikasleren artean, eta hori oso komplikatua da, ez da bakarrik animatzea. Orduan, beraiekin ere joan behar dugu bide horretan. Tailerrera iristen direnean, guk harrera beroa egin behar diegu, eta hemen nago. Eta nik ikusten ez ditudan gauza horietan, izan zaitezu nire begi. Badaude gauza batzuk, nik ikusten ez ditudanak, eta zuk lagunduko didazu horiek ikusten. Batera, eraitsiko ditugu oztopo horiek. Nik uste dut hori dela kontua. Momentu honetan, arreta, zentratu beharko litzateke, aurretiazko fasean, ez? Nola egin graduetara emakumeak iristeko. Horrez gain, nik uste dut faktore soziala ere badagoela. Badago hor paradigma bat, hautsi egin behar dena. Badirudi, hezkuntzak bizitza osorako lan emango digula, eta hori hilda dago, paradigma hori hilda dagoen. Konturatu behar gara. Goaztenean, igogailuan, auzokideekin, esaten digutena, egingo duela lanbide heziketa, eta ezakizten ingeniaritza, ezakizzer, aurpegi berbera jartzea. Utzi behar dugu alde batera unibertsitatearen ideia, eta seguro lan aukiko duzula. Ez da estena, ez da hori, egin behar duzuna da talentua hartu, aztertu zein irteera dauden, eta zuk daukazun bagaje horrekin prestakuntza jaso, eta sekulako trampolina eta aukera emango dizu. Agian ez daukazu 7 urteko perspektiba bat. Agian oso urruti daude bizitza horretako konozimendu eta ezagutzetatik, baina ez pentsa txarragoa denik, bai? Lagunak, koinatu, koinatak, ez pentsa hezkuntza bitan banatzeko, hau da, unibertsitate eta lanbide heziketan jarrera hori. Ni guztiz nago, ados nago horrekin, baina hori, nik neuk bizi izan dut, nik batxilergoa, bueno, buk garai hartan egiten ari nintzenean, nik bizi nuen, momentu hartan erabaki bat zen, edo unibertsitatera joan, edo lanbide heziketa egitea, eta estigmatizatuta zegoen. Badirudi, lanbide heziketa egiten dutenek ez daukatela gaitasunik unibertsitatera joateko, baina eske sekulako akatsa da, ze garai hartan, bueno, eske lanbide heziketako ikasleak ziren lehenik eta behin lana eskuratzen zutenak eta unibertsitateko ikasketak zituztenak baino lehen. Nik nire seme alabei ere esaten diet. Ikasi baino lehen identifikatu behar da zertan garen onak eta zer gustatzen zaigun. Izan ere bizitza osoan egongo gara horretan jarduten. Eta gustatzen zaizun lan bat eukitzea izango da bizitzan gertatu alzaizun gauzarik txarrena. Orduan zentzu horretan nik uste dut oso garrantzitsua dela lanbide heziketari buruzko informazioa ematea. Hasiera batean teorikoa goazen, baina eske orain praktikak badaude, aukera duala, prestakuntza duala egiteko aukera ere badago. Eta orduan zentzu horretan uste dut aukera ematen dutela lanbide heziketako ikastaroek praktika eta ezagutza uztartzeko eta familia profesional batean sartzeko unibertsitatetik atera eta ezagutza teoriko pilo dauzkazun, baina praktikan ez daukazu ezer, ez dakizu ezer egiten. Unibertsitateak ere atzera egin behar izan du zentzu horretan eta orain hasi dira plangintza dualeko programak eskaintzen. Baina nik uste dut horren bestez lanbide heziketak laguntzen digula enpresoi eta asko zentzu horretan eta, bueno, aipatu dira hemen sektore batzuen egoera eta gure kasuan ere horrela da. Zentroetan prestakuntza bereizgarriak ematen ditugu, baina mekanikoak falta dira, beste lanbide batzuk falta dira, baina ezke bukatu, graduak bukatu eta ja lanean hasten dira. Egiten dute lanbide heziketa duala eta lana aurkitzen dute. Nik bereziki azpimarratuko nuke, kolaborazio handiagoa behar dela ikastetxeen eta enpresen artean. Horrela, beharrak hauteman eta prestakuntzak behar izan horiei erantzun dakien. Eta horrela, aktiboki antolatzeko plan horiek eta beharrezkoa diren gabezia horiek. Lanbide heziketa nolabait aurreko mendeko industriak analizatzeko bidea izan da eta gure kasuan oso garrantzitsua izan da. Ze 20. mendean industriako
erraldoia izan zen, baina garaiak aldatu dira eta orduan gauzak egiteko moduak ere aldatu behar dira. Behar dugu elkarrizketa izan behar dugu belaunaldi berriekin, lanbide heziketa dator daitezen, baina nik uste dut elkarrizketa hori ere aldatu egin behar dela. Teknologia berrietan oinarritu beharko lirateke, YouTuberretan, eta azken finean gaur egun hitz egiten den hizkerara egokitu beharko litzatekeela. Zekaztea badek euneko hau konektatuta, eta orduan nik uste dut hori izan daitekeela adaptaziorako bidea. Noski, gero are eta gehiago hurbildu behar gara lanbide berrietara, gure kasuan oso komplikatua da guk behar ditugun arloetan prestakuntza duten pertsonak aurkitzea. Baina oraindik ez dugu lanbide heziketarekin elkarrizketa hori izan esateko begira gure sektorean hau dagoera edo hau behar dugu. Adibidez, nire kasuan nik 6 pertsonan kontratatu behar nituen eta oso zaila izan zen arlo konkretu horietarako talentua aurkitzea. Oso zaila benetan. Zentzu horretan, nik uste dut alde batetik berrasmatu egin behar dugula, espazio eta kanal berriak sortu behar ditugula gazteekin hitz egiteko, beste modu batera erakarri behar ditugu. Nik uste dut orain erakarpena beste zerbaitetan oinarritzen dela eta jarraitu behar dugu katalizatzaile izaten, baina industria berriarena, 4.0 industriarena oso indartsu dator, oso profil zehatzak eskatzen dira, espezializazioa nabarmena da eta hori ikusi egin behar dugu. Emakumei buruz hitz egiten baldin badugu eta batez ere eraikuntzaren sektorean, nik ikusten dut guk arazo bat daukagula. Hau da, guk enpresak daukagula eraikuntzako hitzarmena. Eta hitzarmen hori gizonek egin dute eta gizonengan pentsatuta. Ez dago aurreikusita emakumeentzako ezer. Hitzarmena irakurri eta jartzen du. Zure kidea mofeta bat baldin bada eta gaizki usaintzen badu, ba, orduan zigorra eukiko du. Gaizki sentiarazten baldin bazaitu iruzkin sexistak egiten dituelako, orduan ez dago aurreikusita. Hitzarmen horretan ez dago aurreikusita aldagela mistorik dagoenik. Botikinean adibidez, denbora asko daramaguia mutuari eskatzen konpresak sartzeko. Ze nik ezakit beste hori ere gertatzen zaizuen, baina bueno, ni aserretzen naiz eta hilekoa jaisten zait batuetan, eta batuetan ezin dut kontrolatu, ezakit noiz. Norbaitek esan zidan eske emakume hori kontrolatu egin behar da, barkatu, eh? Baina hitzarmenetan gauza horiek jaso behar dira, berrikusi egin behar ditugu. Emakumeak etorriko badira eroso sentitu behar dira sektorean. Eta ez dute, edo ez dugu zergatik aguantatu kideek egiten dituzten iruzkin sexistak. Gogoratzen dut, lanean hasi nintzenean poster bat zegoela. Eta emakume bat hor biluzik eta sentitu nintzen, ba, guztiz tokiz kanpo, zer da hau, bueno, bai, hau bizitza osoan egonda gurekin, eta Fabiak esan duenarekin batera, nik uste dut garrantzitsuena dela, bai, ikusten duguna bakarrik, eta ezagutzen duguna bakarrik maitatu dezakegula, eta orduan prestakuntza asko ez direla ezagutzen, orduan aurrei galetzen baldin badiegu, zer gaitzen duten futbolariek badakite, etengabe jasotzen dutela korri buruzko informazioa. Gure prestakuntzak ez dituzte ezagutzen, ez gara divertigarriak, ez gara moloiak, ez dut ikusten zer egiten dugu. Gure kasuan bai, gure kasuan ikusten dira, ikusten da obra, ikusten da kamioia, eta zaila bat ere erakargarria iruditzen, bazakit, erakargarria egin beharko dugu, obrako langileak fornaiten pertsonaien arropekin jantzi, edo ez dakit. Nik lan egin nuen lehenengo enpresan, eta hau aurreko mendean izan zen, eh? Esan zidaten, ezin zaitugu kontratatu ez daukagulako emakumeentzako komunik. Bargatu, oza, enauzu kontratatuko komunik ez daukazulako, lasai, ja, bulegoetara joango naiz, eh? Sekretariak baduka komun bat, barduan idazkariaren komunera joango naiz. Benetan, eh? Arazo hori bada eskezkatu, eta hori aurreko mendeari buruzari gara. Lehen, Leirek esan du gauza bat, eta ez nagoa doz, ezin diegula neskatuei presioa jarri eta esan bizitza osorako dela. Ja, gauzak aldatu dira, 20 urte dituzunean, gauzak gatik azazak izu, 30 urte dituzula beste zerbait egin, eta bar.
bizitza osoa egon zaitezke lanean, baina ez gauza berean. Baina agian ez dut ondo adierazi nire burua. Zuk egingo duzuna, bizitza osoan zehar egingo duzu, eta orduan momentuan egiten ari zaren horrekin ez bazaude pozik, ez bazaizu gustatzen, ez zingo duzu zoriotsu izan zentzu horretan. Badago beste kontu bat aldagelen gai hori, oraindik ere 21. mendean gertatzen da. Hala ere, aitortu behar dugu, nire ustez, badaudela sektore batzuk gizonentzat pentsetuta daudenak, tradizionalki gizonenak izan diren sektoreak. Adibidez, eraikuntza, tradizionalki gizonena izan da. Orduan, pentsamendua da, zer egingo du emakume batek eraikuntzan, obra batean, gizonek egon behar dute, makinak, mekanizatuak eta hori guztia. Argi eta garbi, egongo dira muga batzuk, ba, pixua altzatzeko adibidez, baina eske hori gizonei ere gertabakiek, hau da pixu zehatz bat ezin altzatzea. Nik uste dut txip hori aldatu behar dela enpresen barruan ere bai. Izan ere, sentitzen dute gizonen lana dela eta ez emakumeena. Badaukagu pertsona bat hemen visual recording delako gauza bat egiten, eta agian momentu egokia da erakusteko egiten ari dena. Ez, badirudi ez dela momentu egokia. Bueno, ez da ez gertatzen. Orduan, aurrera jarraituko dugu. Zer iruditzen zaizue orain erronkei buruz hitz egiten baldun badugu. Hitz egin dugu talentuari buruz, hitz egin dugu generoari buruz, lanbide heziketari buruz. Orduan, hurrengo galdera litzateke, zein dira erronkak, zein dira lanbide hauetan dauden erronkak, etorkizunerako egin beharrekoak, beti ere talentua ikusarazteko. Nik uste dut, badakizue jolas hori 6 graduko distantziara gaudela, lotuta gaudela esaten dutena. Ba, emakumeekin ere gauza bera gertatzen da. Nik uste dut 6 nodo daudela, lehenengoa niretzat da elitismoaren kontzeptua austea, prestakuntza da, eta garrantzitsuena ez da emaitza. Emaitza nota. Lehenengo datu bat, Europan frustrazio gehien dituzten emakumeak gara ingenieriak. Zergatik ikasten dugunak eta gero egiten dugunak ez daukatelako zer ikusirik. Orduan niretzat, eta hori bakoitzaren lan pertsonala da, baina nik uste dute hori apurtu egin behar dela. Bi, ezagutu egin behar dugu. Ez baldin badugu ezagutzen, ezin dugu maitatu. Hirugarrena da laguntzeko sareak. Hor egon behar gara erabakiak hartzen direnean, ezin dugun eskato bat bakarrik utzi erabakitzen duenean robotikako ingeniaritza batean sartzea bakarrik egotea. Kristalezko korridore horiek oso gogorrak direlako. Eta gero badago elephant in the room edo gelako elefante horrena. Lehen hezkuntzan ikasten dute eta bigarren hezkuntzan ikasten dute gauza batzuk, adibidez, sexu hezkuntza, baina uste dugu ez dela inoiz gertatzen. Baina enpresa batera iristen direnean badakiten nola esan jefeari aurdun daudela, nola kudeatu amatasun baja bat, badakite nola murriztu beren jardunaldia. Hori oso erraz irakasten da, eta ez da irakasten, adibidez, murrizketa astelen batean hartuta, ostegun batean hartuta, baina esko zobea da. Kontziliazio hori buruz ez dut hitz egingo, baina nire ustez emakumeentzat askoz ere saiagoa da gauzak utzi eta urtebete hartu, ba umeak ukitzeko, bidaiatzeko, ikasteko dena delakoa, bueltan harrapatu egin behar dugu talentu hori. 150 gara biztanleriaren osotasunari dagokionez, eta osotasun horretik 150 gara, eta gainera pobreziari dagokiona 70% emakumeak dira, eta gaizki aparkatzen dutenen bakarrik 70% dira emakumeak. 40% barkatu, eta ni 40% horretakoa naiz. Nire ustez, nire erronka eta nire ikuspegi pertsonala da. Hasieran barre egin dugu presidentetza ugari ditudalako, baina nik uste dut badela
modu bat emakumei ikusgaitasuna emateko. Ni baldin manaiz eskabatzaileen presidentea, inorrez da harrituko emakume bat ikustea. Zagian lehenengoan, bigarrenean edo hirugarrenean, baina ez gero. Anda, emakumeak badaude hor, bai, badaude, eta ni presidentea baldin manaiz ikusiko dut zer ekimen dagoen, adi egongo gara. Eta hitzarmena egiten denean ni hor egongo naiz, eta ni oso astuna naiz, esan dizuelen, nekagarria naiz, baina ni presidentea baldin naiz, eta nik agintzen baldin badut nire enpresan, klasterrean edo langileen artean, askoz errazagoa da, egin beharreko aldaketa horiek goitik egitea, betik egitea baino. Nik animatzen zaituzte, daukera duzuen emakume guztioi postu altu horietan parte hartzera, goitik gauzak askoz errazagoa dela. Nik goitik erabakitzen dut zer prestakuntza egiten den, zer pertsona kontratatzen den. Nik uste dut emakumeok foroetan egon behar dugula, zuzendaritza postuetan egon behar dugula, eta naiz eta zaila izan gure rutinetan eta gure bizitzetan hori inkajatzea, gero eta toki gehiagotan egon behar dugu, ahots gehiago izan, altuago hitz egin, ze bestela ez gara iristen eta iritsi egin behar gara. Erantzukizun kontua da, eta ez da erraza, nik gogoratzen dut, aurkeztu nintzela eskabatzaileen presidente izateko eta gizonekin eta batek esan zidan. Hombre, ba ilusioa egiten badizu, oza, nola ilusioa borrego kuadrilla, zortzi zaudete hemen, ja, EGB-ari buruz hitz egiten, ba hori, oza, ez dauzkazue nik egindako ikastaroak, ez dauzkazue prestakuntza, nire prestakuntza nola ilusioa, oza, lau hizkuntza hitz egiten ditut, ikasketak ditut, eta beraientzat guztiz berria zen, zergatik ez mireia, inorketuen planteatu aurretik. Gai horren ari da, eta oso interesgarria iruditu zait, eta anaren aurkezpena eta azalpena, askotan gogo eta egiten dugu zergatik ez gara iristen puntu horretara, eta sartzen da anekdotaren barruan. Baina da, askotan, sentsibilizatua gaudelako gai hauekin, eduki genuen bilera bat, berdintasun batzordean, eta gaia atera zen. 8 bakante egon ziren tailerrean, hau da, 8 lanpostu utzi geratzen direnak, eta publizitatu egiten direnak. Emakumeen hautagaitzak, 0. Eta gogoeta zen, aber, egia da, unekoei begiratuta askoz ere emakume gutxiago dagoela. Hori baldintza bat da, bai hasieratik. Baina hautagaitza bakar bat ere ez da izan emakumena, bat ere. Eta gogoeta da, han mailan hitz egiten zergatik gertatzen zaigu hau, jo, ba, ez dakigu, ba, galdetuko diegu beraiei presiorik gabe, ze, bueno, egin genuen galdetegi anonimo bat, talentu berbera eta prestakuntza berbera izan da, eta ziurrenik gaitasun are hobeak eukita, zergatik ez zara sentitu animatuta hori eskatzera, lanpostu hori eskatzera. Gainera, eskaintzan hizkera inklusiboa erabiltzen da, empleatu, empleada, langile, oza, zuri egiten dizu erreferentzia zuzenean. Zergatik ez duzu zure burua aurkeztu. Eta asteburuan joan ginen galdera horiekin. Eta astelenean bageneukan ingeniaritzako postu batean, bakante bat, ordura arte etxeko hautagaitzak 0 eta iritsi zitean lehenengo hautagaitza. Neskak badator beste bat, badaukagu hautagaitza bat, eta itzen genuen neskarekin, eta esan zigun, eske, egia esan, ni taldeko mutile konbentzitu naute. Hau da, talde bateko arduradunaren lanpostua gutxi geratu dena, eta begira, ba, nik uste nuen nik ezin nuela, ikusi nuen lanpostua gutxik zegoela, eta pentsatu nuen, jo, interesgarria da, baina nik ez nuen nire burua horri ikusten. Gertatzen dena da, nire kolaboratzaileak izango zirenak, eraiek, mutilek, esan ziotela, jo, baina bidali duzu kurrikuluma, ba, lanpostu hori zuretzat bikaina izango da, badirudi, bikaina dela eta zuretzat egina dagoela. Eta geratu ginen kopla horrekin, ez da? Osea, naiz eta interesgarria iruditu, ziurrenik etorriko da gizonen bat hori betetzera, eta gizonek konbentzitu behar nauteni, bai, hau zuretzako lanpostua da, zer dago hor, zer mekanismo mental dago, zer sinopsis falta da hor horrelako gauzak ikustean, eta mire ideiak esan du. Eske, ni izan naitek eta ez da ilusio egiten didalako, da ondo egin dezakedalako eta ekarpenak egin ditzakedalako, ekarpen asko, baina nik uste dut askori hori falta zaigula.
komentautako horren arira, nik uste dut apur bat erronkei buruz hitz egin da, nik uste dut erronka hori dela, ez? Emakumeok sinistea gai zarela horretara, gai garela horretarako. Guk hori egiten ez badugu, argi eta garbi, gizarteak, kasu honetan ez dago kompetentziarik, eh? Esan behar dut. Baina niko askotan hori gertatzen dela uste dut, emakumei falta zaien egin dezaketela sinestea, nik asko sustatzen dut estin arloa, baina gainera animatzen ditut hori ikasi ez duten edo arlo horretako ikasketak egin ez dituzten emakumei ere hori ikastera. Ez duen hori ikasi, baina orain egin dezake, zergatik ez, zergatik literatura ikasi duen norbaitek ezin du mundu teknologikorako salto egin. Nik uste dut momentu honetan barrerak eta oztopoak guk jartzen ditugula. Uste dut gizarteak aldaketak izan dituela, ja egoera ez da gure aitona monek bizi zuten egoera, momentu hartan gizarte askoz ere matxistagoa zen, emakumeak etxean geratu behar ziren, baina momentu honetan aukera daukagu, eta aukera daukagu urrats bat aurrera egiteko. Niretzat bi gako daude, hezkuntza eta adibidea. Nik proba bat egin nuen iaz, eta nik baneukan frustrazio bat, joaten nintzen estimeko neske oe, klaseetara eta ikusi nuen eskatuk ez dutela eskubaltzatzen. Eta aztertu nuen eta kontua da emakumeak ez direla, neskatuak ez direla sentitzen hitz egiteko gai 10 urte dituztenean, 10 urterekin ja ez dira sentitzen. Eta gero apurat gehiago aztertuta ikusten da emakume bat lanpostu batera aurkezteko baldintzen 80 bete behar dituztela eta gizonak 150 edo 60rekin nahikoa dutela. Eta hori aurrekin ere ikusten da mutikoek zer moduz azterketa, ondo, eta neska jo ba, eske akatsa egin dut ez dakiz zer. Beste proba bat egin nuen, neskekin, ba, bueno, txisme bat montatu behar dugu eta jarraibideak aleman ez ditut, baina egin behar dira. Errobot bat zen, errobot solar bat, hiru posiziorekin, eta montatu zuten dena. Montatu zituzten robota, tirolina, ez dakiz zer, eta denak jarraibiderik gabe. Esaten badiguzu ez, robot bat montatzeko, nire erreakzio izango zen, nik ez dakit hori egiten, baina lagundu behar zaie urratsak egiten. Hitz handia jartzen baldin bazaie atzera egiten dute, baina gai dira, bai, esken nik txarra naiz matematiketan. Ziur txarra zarela matematiketan, nor impresionatu nahi duzu matematiketan edo matematiketan dakizunarekin. Aita, bueno, nik iragatziko dizut matematiketako eragiketa bat egiten 10 minututan eta euro bat aterako diozu baitari. Eta bai, eta egiten dute, ikasten dute estrategia batzuk garatzen urrats horiek emateko. Eta hori 10 urteko umeekin egin behar bada, ba, enpresetan ja ez dizut kontatu nahi ere. Gure enpresaren kasuan robotikako proiektu batekin ari gara, inklusioa eta beste gauza batzuk sustatzeko eta tailerrak ematen ditugu drone galdiak egiteko. Eta gertatu zaigu bai neskatuak eta bai mutikoak derrigortuta etortzen direla. Baina mutikoak etortzen dira betidanik jolastu izan dutelako bideojokoetan, eta jakinda hor daudela pilotuak eta irakasten dietela mandoekin nola funtzionatzen duten, mutikoek esaten dute, guk badakigu nola egiten diren. Eta jarraibideak ez dituzte arretaz harrapatzen. Eta dronak hobeto gidatu dituztenak eta gan dituztenak dira emakumeak, neskatoak hain zuzen jarraibideak oso ondo jarraitzen dituztelako. Eske guk kontratatu egingo genituzke, zirkuitua bikain egin dute, dena obstakulo guztiak gainditu dituzte, inolako arazori gabe, drona ez da erori, eta mutilek ez dute lortu. Orduan bakarrik entzuteak, ez jarraibideak entzuteak zein garrantzi duen. Horrez gain emakumeak, neskatoak oso beldurtuta etortzen ziren. Nik hori ez dakit egiten, hasieran bazegoen kontrako erreakzio bat bezala, eta gero ba, oso ondo egiten zuten. Nik uste dut askotan balio batzuk aitortzen zaizkigula, ba, pertsona nagusiekin lan egiteko, komunak garbitzeko, badaukagu talentu berezi bat gauza horietarako, eta badaude arlo batzuk non teorian gaizki ematen zaizkigunak, baina gero ondo ematen zaizkigunak eta ez zaizkigunak aitortzen. Nik uste dute guk ere barneratu egin behar dugula, mugak jartzen dizkiogula geure buruei. Gure gizartean ja badaude
muga batzuk esartzen dizkugutenak, orduan guk ezin ditugu muga gehiago ezarri. Nik uste dut oraindik gauza asko daude egiteko, administrazio kontseiluetan oraindik ere gizon pilo dago, emakumeak oso gutxi dira gobernuetan eta erantzukizuneko organoetan. Aurrerapenak egon dira, baina uste dut niretzat behintzat aurrerapen hori eskasa izan dela. Oraindik bisibilizatzen jarraitu behar dugu, gai gara eta guk horretarako balio dugu eta demostratu behar dugu. Ondo irutzen balin bazaizue, ba, bukatzen joango gara, mila esker ekarri dituzuen ekarpenengatik. Nik uste dut gauza nahikotxo aterako ditugula hemendik. Eta orain pasatuko gara beste alderdi edo zati parte hartzailera pasatu baino lehen, nahi dut txanda bukatzea esaldi batekin. Osea, esaldi bakarrarekin, mezu bat, osea, labur. No, bien. Sí, Leire. Zati honekin bukatuko dugu eta orduan eskatuko dizuet zuetako bakoitzak mezu bat emateko, ikusten ari garen partaidei mezu bat emateko, azken mezu bat, esaldi bat. A ber, nork hasi nahi du? Nik Fabia esaten zuenaren arira, prestakuntzak komunikatiboak dira, baldin badago filologo bat mujeres tek izan zuena eta berak esan zuen hay que hackear los estereotipos y favorecer la diversidad en las empresas como factor de crecimiento. Orduan esaldi hori oso garrantzitsua iruditzen zait. Hitz egiten ari ginen azken horren arira, nik eman nahi dudan mezua da ziurrenik superboteren galdera egin izan bazen un bost gizonekin erantzungo luketen, zuketen, ez guk bezala, guk bik esan dugu ez daukagula, eta nik uste dut hortik datorrela gakoa, ez superguman garela pentsatzea, baina bai superboteretsua garela. Nik animatu egin nahi ditut emakume guztiak, eta baita gizonak ere, prestatzera, prestakuntza jasotzera, eraikuntzaren mundua ezagutzera eta ausartzera. Nik oso esaldi famatu batera joko nuke. Kosta biztatik galtzen ez baldin badugu, ezin ditugu beste ozeano batzuk ikusi, eta horregatik nik animatuko nituzke emakumeak paradigmak alde batera guztera, paradigma guztiak, eta beldurrik gabe ezkutuan dagoen horretara joateko eta gauza berriak ezagutzera joateko. Nik eman nahi dudan mezua da guztiak garela gai, baina ez gauza guztiak egiteko, hori argi dago, baina bai gauza asko egiteko, eta nik uste dut egin behar duguna da lan egin, gure helburuak lortzeko lan egin, jorratu, eta oso argi eduki prestatzen jarraitu behar dugulako prestakuntza helburu jakin batzuk lortzeko. Eskerrik asko momentu honengatik eta jarraituko dugu orain gauzak partekatzen, baina bigarren zati parte hartzailean. Badakizuetako batzuek parte hartuko duzuela, orduan orain etxetik jarraitzen ari zaten pertsona guztiei mesedez Zoomera konektatuko gara, ja streaminga bukatuko da eta joango gara Zoomera berriro elkarri ikusteko eta parte hartzeko, bale? Pare bat minutu eta elkartuko gara berriro. Eskerrik asko, gero arte. Bueno, pues para clausurar jardunaldiari amaiera emateko Susana González Rómulo daukagu hemen, enpleguko zuzendari nagusia, enplegu gizarte inklusio eta berdintasun saileko zuzendaria, Bizkaiko Foru Aldundikoa. Hemen dago Susana, aurrera. Eskerrik asko Alba, eskerrik asko guztioi, espero dute entzungo zaidala, oso ondo, bai, eskerrik asko. Utziko diazue lehenik eta behin eskerrak ematea ikaslani eta bereziki Albari egin duen lanagatik. Eta batez ere arazo teknikoak konpontzeko egin duen esfortzuagatik. Eta are gehiago balioetan azten gaituelako eta pertsona hobeak izaten laguntzen digulako. Horren adibide da jardunaldi hau. Izan ere, hau da gogoeta egitea. Talentuari buruz, bai perspektiba sozialetik, bai perspektiba ekonomikotik. Izan ere, biak hartu behar dira aintzat aurrera egiteko. Momentu zailak dira, komplikatuak dira, baina aldi berean abagune ona da. Abagune edo aukera ona da.
eskutuan edo ahaztuta geratzen diren gauza batzuk, adibidez, berdintasuna, berdintasuna hezkuntzan eta berdintasuna enpleguan. Horregatik, eskerrik asko eta zorionak antolatutako jardunaldi honengatik, lan handia hartu duzue eta benetan berdintasunari buruz hitz egitea, justiziari buruz hitz egitea da, inteligentziari buruz hitz egitea da, progresoari buruz hitz egitea da eta ongizateari buruz hitz egitea da. Hemen aipatu diren datu batzuek ez dute beste hitzik behar. Gaur goizean ere eman ditu berdintasun zuzendari batzu, zuzendariak eta bi errealitate erakusten dituzte, lehenengoa gure gizartea desberdinkerian oinarrituta dagoela eta desberdinkeria hori ez dela belaunaldien kontu bat. Eraikuntza sozial bat da eta kausak gizartean bertan daude. Beraz, hori guztiak landu behar dira gizarte on bat, duin bat sortzeko, berdintasunean, justizian oinarritutako gizarte bat lortzeko. Gainera, kausen harira eta enplegua sortzeko aukeren harira, biak dira ezinbestekoak historikoki tresna oso oso garrantzitsua izan da gizarte desberdin batean eraikitzeko. Baina momentu honetan enplegua pasatu da desberdintasunaren kausa izatetik erdigunean jartzera, berdintasunaren erdigunean. Horregatik, enplegua izan behar da oso garrantzitsua. Eta behar duguna da eredu bat, lanbideziketakoa, gai izango dena, gizonen eta emakumeen gaitasunak garatzeko. Eta aldi berean, lan merkatuari eta gizarteari ekarpenak egiteko. Normalean, gustatzen zait espazio publikoaren eta espazio pribatuaren arteko bereizketa aipatzea, patriarkatuaren ondorioz, espazio pribatuan geratzen dira emakumeak eta espazio publikoan gizonak. Eta hori hezkuntza ereduak sustatu du, banak eta hori sustatu du, eta min handia egin die bai emakume, bai gizonei. Izan ere, eskutatu ditu talentuak eta gaitasunak, bai gizonenak, bai emakumeenak, segregazio itzel horren ondorioz. Eta lanbideak gizonenak edo emakumeenak bezala kategorizatu dituelako. Emakumeok ez dugu hezkuntzarako sarbiderik izan. Gero, bereizketa hori jasan dugu disiplina batzuk, etzaizkigu gure eskura jarri. Enpleguaren eremu publikoan mugatuta izan dugu gure presentzia. Eta horregatik lortu behar dugu enplegua kalitate handiagokoa izatea eta soldatak duinagoak izatea. Horregatik printzipio kontu bat da, baina baita inteligentzia kontu bat ere bat da. Izan ere, gaur egungo erronkek bilatzen dutena da oreka. Giza eskubideak errespetatzea, banaketa orekatua eta iraunkorra izatea eta gizakion gaitasunen 100%-ari probetxu ateratzea. Gizonak eta emakumeak gai izan daitezen batera gizartea eraikitzeko, bai gizartean, bai inteligentziagatik, eta momentu hau historikoa da. Osasun krisialdia bizi dugu, baita ekonomikoa eta sozial ere, COVID-19-aren ondorioz, baina aukera ekarriko digu aldaketa izugarria egiteko. Baina ez bakarrik gizartean, baita produkzio indarrean ere. Horretarako eraldaketa sakonak behar ditugu familiak, baita hezkuntza sisteman ere. Gaur, egun, denok egin behar dugu borroka. Sektore industrialaren alde egin behar dugu lan. Ongizatea bilatu behar dugu. Ongizatea askotan industriaren garapenean oinarrituta dagoelako eta beraz industrialki hobeto garatuta dauden gizarteak
hobeak dira ongizateari dagokionez. Horrez gain, ezagutzaren alde ere egin behar dugu. Egin behar dugu teknologia irisgarri baten alde. Eta baita zaintzen ekonomia baten alde ere. Pertsonak erdigunean jartzeko. Horretarako berriro ere esaten dut behar dugu giztagaitasunen 100%, talentuaren 100%, eta denok osatzen dugu 100% hori. Enplegua, gizarte inklusioa eta berdintasuna, saiak eta gaur goizean Patriziak esan du anistasuna sustatzen dugula, anistasuna estrukturala da, eta beraz gure gizartean enplegu politika eraginkorrak sustatuko ditugu, gizarte inklusioa sustatuko dutenak eta berdintasuna sustatuko dutenak. Eskubidea daukate pertsonek beren bizitza berreraikitzeko eta guk erantzun eman behar diegu beraien beharrizanei. Horregatik eta egin dezakegula badakigulako, berdintasun eta enplegu zuzendaritzak lanean jarraitzen dugu etorkizunera begira. Erantzukizunak dauzkagu eta zuek ere badauzkazue, zuen erantzukizuna da gure neska eta mutil gazteei berdintasunaren arloan prestakuntza emateko, bai ekonomian, bai gizartean, eta horren bidez lortuko dugu ekonomia bidezkoago bat eta gizarte bidezkoago bat eraikitzea. Berriz ere zorionak egindako lanagatik. Jardunaldiari amaiera emateko berriro ere eskerrak eman nahi dizkizuet parte hartu duzuen guztioi, edozein modutan parte hartu duzuenei, bai izun bidez, bai streaming bidez, eskerrik asko zuen denboragatik, zuen ekarpenengatik, eta hartzen dugu konpromiso hori, eta helaraziko dizkizuegula jardunaldi honetatik atera ditugun ondorioak, eta batez ere, datorren urtean ikusiko dugu elkar, ezkutuko talentu jardunaldian, espero dugu presentzialki egiteko aukera izango dugula, baina bestela ziur online ere hobetzen jarraituko dugula. Mila esker guztioi. Agur.